Keixo, bideo honetan Moodleen galdetegi bat nola sortzen den azalduko dizuet. Jardueretara gatoz eta berton dekogu galdetegia. Izena, zatikiak. Hemen sarrerarako esaldi bat ipini gure badot, adibidez. Betiko moduen formatu aldatu liket. Eta gero, aukera desberdina dekotez, adibidez. Denboran, esan liket noiztik nore egon liken zabalik galdetegia, horretarako hau egingo neukelarik, eta gero hemendik aukeratuko nuzkez gure dotezen datak. Nik aukendu ingo dot. Gero, zenbat denboratan egin behar da behin ariketa, gure badot ipini liket bebai. Gero, erakutsi zati honetan, egin alduguna da zenbat galdera kopuru maksimoa horri aldeko zein izango dan. Gero, galderak nahaztu gure dotezen ala ez. Galderaren barruan behin nahazketak egitea gure dotezen ala ez, hemendik egingo duke. Gero, zenbat saiakera itxiko dotze guzan egiten ikasleari. Edo mugarik gabe, edo mugatuta. Zer gehiago kalifikazioetan, balorazio metodoa. Edo notarik altuen hartuko dugun, batez besteko nota, lehen saiakera nahi dugune. Penalizazioak ipiniko dugu zen, ala ez. Eta kalifikazioetan zenbat dezimal erabiliko dugu zen, aukeratu daikiguz. Amaieran, egingo geunke edo gorde eta bueltatu ikastarora, edo gorde eta erakutsi, eta hau egingo dut, jarraitu barko dutelako gauzak egiten. Orduan, bertan izaten dozku, esteko gule galderarik. Orduan, oin, lehenengo gauzin barko duguna izango da, galderak sortzen joan. Orduan, berton, galdera berria sortu, dekoguz galdera mota desberdinek. Ikusiko dozu moduan frogak egiten badozu ez, oso modu intuitiboan egiten dire. Orduan, nik hemen, bi motako adibideak ipiniko dotzu eta bat egia eta gezurre, eta bestea aukera anitzak izango da. Orduan, hasiko naz aukera anitzetakoagaz. Galderaren izena, adibidez, kuboak. Eta hemen idatzi barko nuke galderaren testua. Orduan, hasiko naz irudi bat txertatzen. Betiko moduen, hemen klikatzen dugu. Ordenagailutik ikongo dotelez, itxaron, lehenengo gaian sartuko dugu dana, ordenat daukiteko, examinarren klikatuko dut, bertuan duk eta prest, klik bikoitza, hemen dekot, igo, eta hemen txedeket. Klikatzen dut, hemen eskumetara agertuko jata irudia, helbidea, eta hemen testua. Kuboak adibidez. Onartu. Eta oin hemen idatziko neuke galderie. Idatzi dugu galderien. Eta oin. Hemen irudia txertatu dut. Egin leiketena da bebai bertotik. Erakutsi beharreko irudia, bertotik egingo nuke. Gero, zenbat balizoko daben galdera horrek. Nik itziko dut puntu bategaz. Eta gero, penalizazio faktorea. Txartu egiten daben bakoitzeko, 0,1 kenduko dutzet. Nik 0,5 ipiniko dut. Gero, feedback orokorra gure duten bialtzea. Hau da, erantzuten daben bakoitzean zer gure duten agartutea. Erantzun bakarra ala anitza izan leike, erantzun bakarra izetie zuzena edo bat baino gehiago. Kasu honetan erantzun bakarreko ipiniko dut, aukera numeratu, zelan gure dugu zen numeratzea, eta hasiko gara erantzunak sartzen. Orduan, adibidez, lehenengoan ipiniko dut 30. Eta hau ez da erantzun zuzena. Orduan, kalifikazioa ipiniko dut bat bez. Hau erantzuten bada, ez dutzete kalifikaziorik emongo. Eta zer gure dute erantzutea? Hau erantzuten da benean, agertuko ja kontestu izango da, ez dozu, ondo, zenbatu. Kopiako dut, zeberandua erabili beharko dut. Bigarren erantzuna ipiniko dut, 30.
eta hau bai izango dela zuzena. Bai? Kalifikazio orduen ipinikotzet 100%. Ondo erantzun da belako. Ez dotzet mesurik bidaliko. Hirugarren erantzun bat izango da 50. Hau be, ez da leze zuzena izango, ez dotzet kalifikaziorik ipiniko, eta mesu hau bialduko dutzu. Ez dozu ondo zenbatu. Gero badeko aukera 4 eta 5, baina nik ez dutez ipiniko. Eta gehiago gureko baneuke, hemen ingo neuke. Orduan, feedbacka. Edozein galdera zuzenetarako. Ondo erantzuten daben bakoitzean, zorionak ipinikotzeko. Edozein galdera erdi zuzenetarako. Hau izango litzateke, erantzun bat baino gehiago zuzena direnean, eta bat erantzuten badau, hemen ipiniko geunzkio mesua. Adibidez, ondo erantzun duzu, baina beste aukera bat ere badago. Baina kasu honetan, erantzun bakarra dale zuzena, horrez dut ezer ipiniko. Eta edozein erantzun okerreterako, ipini den leiket, saia zaitez, barriro. Eta bukatzeko aldaketak orde. Ikusten duzu berton agertu jakule. Kuboak dekola izena, hemen esan gure dau aukera nitzetakoa dela, eta gero bertan leiketena da. Ezabatu. Kasu honetan honek esteko zentzurik, baina gero ariketa bat baino gehiago deko guzenean, honegaz mugitu leikete toki batetik bestera. Gero editatu leiket. Imaginatu zeo zertzartu ipini dotela edo aldatu gure dotela. Bertotik ingo neuke. Eta hau izango da ikusteko. Hemen ingo dotzegu ikusteko zelan geratu daiakun gure galderie. Orduen esaten dozku zatikiak galdetegien barruan dagola, puntuazioie ipini dotzegu puntu batekue, irudia dekogu galderak, eta hemen erantzun posibleak. Erantzungo dut 50. Eta hau ez da erantzun zuzena, eta ia zer gertatzen da, bidali. Ikusten dozu, ez daten dago ez dala zuzena, mesu bat ipinten dau, ez dozu ondo zenbatu, gero saia zaitez barriro, esaten dutzu ez dala zuzena, 0 punto moten dutzu ezela, eta ganera penalizazioa edeko zule 0,5. Erantzungo dugu orain beste baten, 200, eta hau bai dala zuzena. Klikatzen dugu, esaten duzku zuzena dela, zorizionak emoten duzku, eta bidalketa honen emaitzak bat ipinten dau, baina penalizazioa eukidugulez, azkenien 0,5 emoten duzku. Oin ingo duguna da, honekin izango litzateke bidali dena eta bukatu. Hori izango litzake, gure galdetegiarekin bukatu dugula adierazteko. Hau sarratuko dut, eta orain bigarren ariketa bat sartuko dut. Bigarren mota hau izango da egia ala gezurra. Izenburua ipiniko dut, adibidez, egia ala gezurra. Eta hemen galderaren testua sartu beharko nuke. Adibidez, hause. Gero irudirik irakutsi gure duten ala ez, zenbat balizio da bene ariketiek, eta kasu honetan penalizazio faktorea bat ipiten duzku, nik hau ezin dut aldatu. Noski, ondo erantzuten badau, puntu zuen mongotzo, eta txarto erantzun ezkero, ez dutzo punturik emongo. Barkatu. Feedback orokorra ipini gure duten ala ez, eta hasiko gara. Zein da erantzun zuzena? Kasu honetan, erantzun zuzena hau da, gezurra. Ze esan dugu, nian ondagon, zatiki inpropioak unitatea baino txikiagoak direla, eta hori gezurra da. Orduen bertotik izango dugu, erantzun zuzena gezurrezkoa dela. Orduen, zer erantzungo dugu? Zorionak. Parkatu. Ez. Hemen ipinten dau, egia erantzun ezkero, ze feedback ipiniko dotzet. Kasu honetan, egia erantzuten badau, txarto dau ariketie. Orduen berton, ipiniko neuke adibidez hause. Kontu, zatik inpropioak, tal. Gezurra erantzun ezkero, kasu honetan bai, zorion egin beharko dutela.
eta berton dekotu. Bai? Eta honegaz bukatuko geunke, aldaketa gorde, eta hemen txedeukegu. Orduan ikusiko dugu zelan geratu jakun. Esaten dozku egia ala gezurra dela, hemen dekogu testue, puntu bat balio dau ariketak, eta erantzungo deu bata dela bestea. Erantzungo dugu egia. Esaten dozku txarto erantzun dugule, erantzun zuzena hau dela, eta mezu hau ipinten dozku. Eta gainera esaten dozku 0 punto emongo eskuzela, eta gainera penalizazioei puntu bateku edela. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den gezurra ipinten dutenean. Esaten dozte ederto dauela, bai? Baina puntuek 0 emoten dozte batetik 0. Bueno, bukatzen dugu. Orduan berton ipini dugu gure ariketak. Bai? Orain zer egin behar dotez gure galdetegira sartu. Eta botoi honegaz ingo dut. Ikusten duzu hemen agertzen dela. Eta hemen deko gure. Orden aldatu gure dutela, gezi honek azingo neuke. Hemen ipinten dozku hemen galderaren izena, ze motatakoa dan, ze kalifikazio, eta gero, hemen zer aldoten egin? Aldote editatu, aldot ikusi zelako itxure dekon, edo inleiketena da, galdetegitik kendu. Bai? Aldaketa gorde ingo dugu, eta bueltatuko gara gure ikastarora. Eta ikusten duzue galdetegia hemen dagoela. Oin, ikusi gure dutela, ikasle batek zelan ikusiko leuken galdetegia. Itxoin, froga bat egiten egonaz. Hasieran horrela eukiko geunke, ezta? Gu irakasle moduen gaz, eta gure dut ikusi zelan ikusten daben ikasle batek. Etorriko nintzateke ona, eta student ipiniko neuke. Eta ikasleak onela ikusiko leuke. Sartzen da, esaten dotzo zatikia galdetegian barruen dagoela, erantzun din bardotzola galderei, eta esaten dotzo valorazio metodoa dela notarik altuena. Saiatuko gara galdetegia egiten, eta berton dekogu gure galdetegia. Bueltatuko gara ikastarora, eta irakasle profilera bueltatzeko, hemen zeingo neuke, eta editatu gure badot, hasiko gara edizioarekin.